Satur eta Aran kondaira oso garrantzitsua izan da Euskal Herriko historiarentzako. Hementxe kontatuko dizuegu beraien historioa. Kondairak dionez, nomada talde bat Saturranen gelditzea erabaki zuen aspaldi. Talde hartan omen ziren Satur eta Aran izeneko bi gazte. Txikitatik ezagutzen zuten elkar eta leku hartako sorginkeri batek eraginda ero maitemindu egin ziren. Satur arrantzara ateratzen zen egunero eta Aran hondartzan gelditzen zen haren zain buelta arte. Baina egun batean galerna sartu eta Satur ez zen itzuli. Aran hondartzan egon zen eguna joan eta eguna torri haren zain, baina ez zen inoiz itzuli. Hala bada, esperantza guztia galduta, Aranek Txilioka itsasoari bera ere eraman zezan eskatu zion. Txalaxo gertatu zen. Gau hartan, izugarrizko zelata entzun zen, eta han zeudenek begiratzean hondartzako baitzak itxuraldatuta ikusi zituzten. Bi pertsonen irudia ageri ziren, bata Satur eta bestea Aran. Zehar joango gara jendeari galdezkaia Satur eta Aranen kondaira dakiten. Aldi guzu konta Satur eta Aranen kondairari buruz. Ez dakit asko, esango dizuet zer dakidan. Satur eta Aran gazte batzuk ziren, Saturranera joan zirenak arrantzan egitera, eta Saturreri olatuak eraman zion, eta uretara jauzi zen, eta Aranek ez zuen topatzen, sartu zen uretara eta Aran ere desagertu egin ziren. Hortik aurrera, Satur eta Aran harri batzuk bihurtu diren, eskilantxar izeneko. Hori da niri kontatu diren kondaira. Asko dakiz historia buruz, eskerrik asko. Ez dago zer bat. Hori mazte? Aldi guzu kontatu Satur eta Aranen kondairari buruz. Ez dakit asko, txikitatik kontatu didan bezala. Satur eta Aran nomada talde bat ziren eta juten ziren plaiz-plai hori eitzen. Arrantzan eta bertan bizitzen. Gero bertan, urten zen Aran arrantzara eta itsasoan txobala ebaldi txarrak ez zuen utzi buelta egiten eta Satur beraren zain egon zen hondartzan. Eta ezen ez bueltatu, Saturrek eskatu zion itsasoari bera eraman zezala eta gaua bertan haitz batzuk agertu ziren bertan plaxan eta amendukarra Satur eta Aran deitzen ziren. Kaixo, azte. Zeran duzuzena? Irati. Dakizu Satur eta Aranen kondairari buruz. Bueno, bai, ni kontazte, Satur zanela arrantzali eta Arantzan etxamu zanela. Baina ez zanela eguelta. Eta Aran zanela beran neski, tristuriaz, uste dut itxosa sartu zanela eta beran apuntzat. Gero guztuz, uste. Eskerrik asko. Bai. Bukatzeko nahi dugu esan ez dagoela kondaira zehatu bat eta teoria asko daudela. Eskerrik asko entzuteagaitik eta espero gustatu izana.